batetik gure bertso jarduna modu ezberdinetan ematen da, ez da berdine bertsozari, baskari edo kontestu kolokialago batean egon, edo jaialdi batean, edo eszenatoki batetik ari, eta publikoa nolabait esan dazu goian, eta publikoa behean, ez da. Humoraren tartea distantzia laburren jendeak beti nahi izaten du, edo gustuko du, bertako elementuak erabiltzea. Izan pertsonak, edo gaiak, edo... Eta horrek badu arrisku batetik distantzia laburran gertatzen da, sartzen zu gaiarekiko daukasuna edo personarekiko daukasuna, distantzia handia da, edo ez ezagutza ere, bai, ez. Eta irristadarako terreno ona da hori, ez da. Baina distantzia laburrak urgentzia eta errorerako margena, eta batez ere humorea hausnarketatik baino beharretik egiten ari sarritan. Bueno, gure funtzioen artean badago humorea, eta pixkat kezkatzen hauen gauza bat bada, azken urteetan behar bada, areagotu da eskabide hori inkluso, ez da? Bagaudenean kontestu horietan kolokialetan, afari, baskari, pote, badakizu bertsolaria edozein formatutan sartzen da. Humorea, jendeak asko eskatzen du humorea, kontu seriorik ez, hori beste gai bat izango litzateke aztertzeko ez, zer gertatu den herri honetan orain alako premia egoteko ez. Nik ez dakit denarekin egin daitekeen humorea, baina nik bai erabaki du momentu batzutan zerekin ez egin humorerik ez. Hori esaten dut adibidez, Guardia Zibilarekin gero jartzen dut baita adibidea nola beste jardun baten hartu duan beste bide bat da, baina torturarekin, bortxaketarekin, ez dakit alako gaiekin enago prest. Ez dut jarri naiz, Virginia Imazek esaten zuen bezala zu norbaiti norbaitez parri egin nahi baduzu prest egon baduzu bere larruan sartzeko ez hori klauneko lege bat omen da. Uste normalkiztu dula praktikatzen guk, ez da. Eta beste alde batetik pentsatzen dudalako batzutan zera hortan gurpil zoro horretan jendean sartuta perspektiba ere galtzen dela eta besteari buruz parre edo demagun kasu honetan etxaiari buruz parre egiten ari garela uste dugunean ari garela gure burua gehiago zapaltzen ez. Eta funtzean bilatzen duena da, aztertu, azkeneko 40 urte hauetan, tira komikoak egunkarietan agertu izan diren hoiek, bineta hoiek, nola irudikatu duten Euskal Herriko gatazka politikoa. Orokorrean hitzezko lengoaiak badauka oso lotua, oso zorrotza, oso landua den diskursoa antolatzeko modu bat. Baina aldiz binetek askoraz ere modu libreagoan adierazten dituzte ideiak. Eta adierazpen libreago hori dago sorkuntza mailan eta baita ere interpretazioan. Eta maila horretan iruditzen zaigu bi horiek zeharkatzen duen bineten joku hori bereziki interesgarria da. Binetak dauzka beste balio batzuk, sugerentzia, jotzen du esentzietara, jotzen du batzutan dikotomietara, on, txar, onargarri, arbuiagarri, legala, legez kanpokoa, egia da horrelako balioetan mugitzen dela. Baina horrela izan da ere, binetek, marrazkiek badaukate sorkuntzarako askozaz ere terrenu libreagoa, eta irakurtzen duenarentzako ere antzerako ikuspegi zabalaz eskaintzen du. Eske humoreak beti egiten du, lehen aipatu da, dislokazio joku horretan, edo parodia, edo ironia, humore zuriagoa, edo kaustikoagoa, horien bidez, egileak berak behartu egiten du bere burua, gertatu denaren inguruan egiten duen interpretazioa egiten du beste ikuspegi batetik, beste begirada batetik aztertu eta gero adierazi. Hiru pausu horietan aldatu egiten da zerbait. Badago prozesu aldakor bat. Oso zaila da, imaginatzea bineta bat,
jenteak esanez, pentsatu dut, jenteak sentitu egiten du. Osea, oso sarbide emozionala dauka binetak. Bere sinpletasunean sekulako indarra. Gatazka errepresentatzerakoan bereziki binete jokatzen dute emozioetatik sartzeko, ez da emozio zentzu aseptiko eta apur bat simplean, emozioak dira gauzak ikusteko modu oso baliotsua, oso iradokitzailea, informatzailea edo lerro ideologiko bat markatzeaz haratago, ematen dizkitzu zure barruan dituzun askotan kontraesanak, bizipen desberdinak, edo zure barruan ez, baizik eta kanpoan besteen roleak jartzeko. Umorearen bidez posible dugu hurbiltzea horretara. Umorearen bidez errezagoa delako, naiz eta kontra egon, beste jarrera batekin ikustea gauzak. Hurbiltzea jarrera positiboago batekin. Eta gero egongo zara ados, baina hurbildu zara, ezagutu duzu. Horretarako distantzia hori eta implikazioa batera datoz kontrajarriak izan arren. Oso nabarmena dela, kanpoko binetagileek nola irudikatzen duten Euskal Herria eta Euskal Herritarrak eta gertakari desberdinak oso desberdina dela Euskal Herriko marrazkilariek egiten dutenetatik. Oso desberdina. Oso ikuspegi desberdina dauzkate. Oso sujetuak ikusteko, interpretatzeko, egilea bera posizionatzeko. Askotan, guk ikusi izan ditugu metabinetak. Marrazkigileak erakusten duenean bere burua marrazkia egiten. Eta horrelakoak ikusi ditugu. Eta horietan, horrek esaten du, marrazkigileak ikusten duela bere burua testuinguru horretan, eszenario sozial horretan. Ez kanpotik, baizik eta barrutik. Eta horretan, ikusten da, batzutan zer zaila den binetagilearentzako posizionatzea, zen ingarria, zelako tristura sortzen dion, edo ze pozgarria, proposamen bat egiten duenean, eta jenteak erantzuten diola ikusita, ez da? Hor badago Joan Etorriko joku bat, baina Joan Etorri horretan zu barruan zaude. Ez, beste binetagile batzuk egiten duten bezala, kanpotik begiratuz. Puntu klabea eta izan zen, hain zuzen ere, Mahomaren inguruan cartoons edo irudi batzuk egin zirenean adizkari satiriko batean. Eta arazoa zetorren aurretik. Idazle batek idatzi zuen umentzako liburu bat Mahomaren inguruan ilustrazioa egin garzan eta ez zegoen ilustratzailerik hori egin zuenik. Eta orduan aldizkari batek esan zuen, guk ez bakarrik ilustratu, guk horren gainean egingo ditugu txantxa batzuk. Eta orduan aldizkariak esan zuen, guk horren gainean erreportaia egingo dugu, eta erreportaia hori ilustratzeko guk aterako ditugu irudi batzuk, kartun batzuk, binetak, non Mahoma agertzen den guk nahi dugu moduan. Ja ez bakarrik Mahomaren irudi historikoa, baizik eta Mahoma txantxarako protagonista gisa. Eta hori izan zen hasiera. Hainbat pertsona hil ziren Europan zehar enbasadaren aurka egindako atentatuetan. Hau da, ezen izan bakarrik zentsura edo adierazpen askatasun gai teoriko edo intelektual bat. Horrek izan zituen eragin zuzenak eta atentatuak egon ziren eta pertsonak hil ziren atentatu horietan. Eta nola edo hala Islamek konsideratu zuen beraren kontrako kruzada bat zela. Orduan, horren ostean, etorri zen Charlie Hebdorena, eta horren ostean etorri dira beste gertaera batzuk. Baina lehenengo hastapena Danimarkako kartun soietan topatu behar dugu. Zer gertatu da? Inkretzendo joan dela agrabio sentimentua. Eta ez da konsideratu sentimentu hori, bakarrik urratu denik sinesmen erlijiosoa. Urratu da baita ere bizitzeko modu oso bat. Hau da, txadorra eraman ez eraman, Frantzian bertan hartu izan diren neurriak
simbologia erlijioso publikoa, desagertarazteko eremu publikotik, eta orduan hori izan da handitzen joan den bola bat, eta orduan sortu da islamaren barruan sentimendu hori nola edo ala justifikatu daiteken eraso bati, egindako eraso bati erantzun dakiokela beste eraso batekin. Eta badago benetan lubaki argia, eta lubakia da, hain zuzen ere, zin den adierazpen askatasunaren muga, eta hori da argitu gabe dagoena. Gobernu edo botere absoluto guztiek, eta zenbat eta absolutogoak izan, are eta joera handiagoa dute adierazpena mugatzeko. Eta mugatzeko modua izaten da identifikatzea terrorismoarekin. Eta hori gertatzen da gobernu absoluto guztietan. Ez da ardura ezkerreko izan edo eskumako izan. Gure kasuan ikusi dugu terrorismo akusaziopean egon direla kartzelan kazetariak, egunkari batean idazteagatik. Egunkari hori itzi, konibentzia zegoela salatu, eta orduainak kazetariak terroristak ziren. Ikusi ditugu Xabier Salutregi, Teresa Toda, Jesus Mari Salakain, Carlos Trenor, 11 pertsona, ez? Hori, PEN internazionalaren definizioaren arabera, inoiz ez lirateke izango terroristak. Inoiz ez dutelako ekintzarik egin terroria eragiteko. Gaur egun badago gainera zentsura politez bat, ez? Eta da politikoki zuzena dena edo ez dena. Gauza batzuk ezin daitezke esan. Eta askotan autozentzuratu egiten da egilea, pentsatuz txartu ikusi izango dalako. Baina gertatzen da oso fenomeno arriskutsua, norbait datorrenean politikoki zuzena ez den hori hain sinesgarria da, hain erreala da, hainbeste jente identifikatzen da horrekin, gerta daitekela, hain zuzen ere, pertsona horrek bere ganatzea askoren babesa eta askoren botoak, areago, hain zuzen ere, esaten ari delako askok pentsatu egiten zuten. Hori gertatu da Frantzian Marine Le Penekin, gertatu da Estatu Batuetan Donald Trumpekin, hain zuzen ere, hitz egiten dutelako, askok pentsatzen duten moduan, baina ez dute ikusten islatuta prentzan, ez darako politikoki zuzena. Eta ez dagoelako kazetaririk, ez dagoelako egunkaririk, hori idaztera ausartzen denik. Orain, fomentatu behar da prentzan xenofobia, matxismoa, ez. Agian egin behar dena modu natural batean, baina paternalismo handia dago prentzan. Pentsatzen da jendeari eman behar zaio pentsatu behar dutena, eta ez. Askoz ere konfiantza handiago eduki behar da jendearengan. Jendeari eman behar zaio dena, dagoena, eta norberak eduki behar du ahalmena dizernitzeko, bereizteko zer den zuzena eta zer ez. Baina mendebaldea bihurtu da benetan oso paternalista eta oso murriztailea, oso jendeari esaten zaio zer pentsatu behar du.